أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Kaixo guztoioi eta ongi etorri. Gaur, Koranen murgilduko gara bere 3. kapituluan hain zuzen, Sura Al-Imran, edo bestela esan da Imranen familia. Benetan kapitulu interesgarria, hasi nahi? Goazen ba! Goazen galdera potolo batekin hasteko. Nola lortzen du azken finnen hain testu zahar batek guri hitz egitea, bere mezua helaraztea? Bada, kontua da Sura Al-Imranek berak ematen digula nolabaiteko erabilera eskulibura bere burua ulertzeko. Ikusiko buzue. Oso ondo, goazen arira. Sureran hasierak berehala ideia garrantzitsu bat jartzen du mahai gainan. Korana ez da bloke bakar bat, ez. Bi maila ezberdinetan hitz egiten digula esaten digu. Eta hemen dago koska, adi. Alde batetik, mulkamat bertsoak ditugu. Pentsautean hauetan oinarri bezala. Argiak dira, zuzenak, zalantzari gabekoak, fedean zutabeak nolabait esateko. Baina gero, hor daude mutasabiar bertsoak. Hauek desberdinak dira, metaforikoak, esan nahi asko izan ditzaketenak. Eta surak hemen ohar garrantzitsu bat eriten digu, Esaten du asmotxareko jendeak bertso alegoriko hauek erabiliko duela nahastea sortzeko, interpretazioak behartuz. Horregaitik azpimarratzen du oinarria, funtsa, beti bertso argietan bilatu behar dugula. Bale. Orduan, interpretatzeko mapa txiki hau eskuan, goazen orai suraren muinera, kapituluari izena ematen dion istorio zirraragarian murgilduko gara, Imranen familiaren kontakizuna, eta batez ere, Mariarena. Istorioak, leinu oso berezi bat aukarsten digu, jainkoak historian zehar aukeratu dituen familian artean kokatzen du. Eta testuinguru horretan, Mariaren amak promesa bat egiten du, zabelean daraman aurra jainkoaren zerbitzura eskainiko duela. Eta zer gertatzen da? Neska bat jaiotzen dela, Maria. Eta hitza betez, bere bizitza osoa tenpluan ematen du. Gurtzan murgilduta, giro erabat espiritual batean. Eta hemen istorioak bira bat ematen du. Klik! Jada ez da soilik gizakien debozio kontua. Ez, orain, jainkoaren esku hartze zuzena daukagu. Angelubak agertzen zaio Mariari, eta mezu bat ematen dio. Mezu zuzen eta argia, bere status berezia baiestatzen duena. Une honek, hain zuzen ere, atea irekitzen dio etorriko den guztiari. Behin Mariaren paper berezi hori argi geratuta, kontakizunak, logikoa denez, bere semearengana egiten du salto, Jesusengana. Baina, Korana kontatzen buen Jesusengana noski. Eta berriro ere, angelu bat agertzen da. Baina olaingoan, iragarpena areta handiagoa da. Jesus Mesiasen jaiotzaren berri ematen dio. Ez edonolako semea. Ez, mundu honetan eta horrengoan onore handikoa izango den bat, jainkoaren gandik oso gertu egongo den bat. Eta Mariaren erreakzioa, pentsa, zein gizatiarra, zein logikoa den. Galdetzen du, baina nola? Nola izango dut seme bat gizonezkorik ukitu ez banau? Bere harridura horrek, bere galdera zintzo horrek, miraria are handiago egiten du, ezta? Ez da fede falta, inondik irora. Giza arratzoimenaren erreakzio normala da ezinezkoa dirudien zerbaiten aurrean. Eta erantzuna kontzeptu indartsu batean dator. Kun faiakun. Izan bedi eta bada. Angeluak esaten dionara. Begira, jainkorentzat ez dago mugarik. Berak zerbait gertatzea nahi duenean nahikoa du izan bedi esatea eta listo gertatu egiten da. Izan ere, surak paralelismo oso interesgarri bat egiten du hemen. Esaten digu, Jesusen sorkuntza Adaneranaren antzekoa izan zila. Alegia, biak jainkoren agindu zuzenetik sortu zirela, gurasoen ohiko prozesurik gabe. Beno, eta istorio miragari hau kontatu ondoren, surak nolabait esateko zuma atzerantz botatzen du. Ikuspegia zabaldu eta elkarrizketa teologiko batean sartzen gaitu. Eta zuzenean hitz egiten die liburuko jendeari, hau da, judeiei eta kristauei. Eta begira zer esaten luen, hau ez da erronka bat, gonbidapen bat da. Esaten die, etorri denok ados gauden puntu horretara. Jainko bakarra gurtuko dugula, eta ez diogula ezer parekatuko, ulertzen, desberdintasunak alde batera utzi, eta oinarrizko ideia horretan bat egiteko deia da. Taula honek oso ondo laburbiltzen du elkarrizketa hori. Alde batetik ikusten duzue, partekatzen dituzten gauza asko daude. Jainko bakarrean sinestea, Abraham eta beste profeta batzuk errespetatzea, oinordetza komun bat dago. Baina, jakina, desberdintasun teologiko garrantzitsuak ere badaude, eta surak argi uzten ditu. Batez ere Jesusen izaerari buruz.
Koranak Jesus profeta izugarri garrantzitsutzutat hartzen du mirari bat, baina ez jainkoen semetzat. Eta puntu hori behin eta berriz azpimarratzen da. Ondo, elkarrizketa teologiko sakon honetatik Zurolek berriro ere lurrera reizten gaitu. Orain ez goaz kanpora begira, barrura baizik, komunitatera. Nola eraiki gizarte sendo bat? Nola izan talde etiko eta iraunkor bat? Horretan jartzen du harreta. Eta kontuz, ematen dituen aholku hauek ez dira teorikoak, ez datoz airetik. Testu inguru historiko oso konkretu batetik datoz, Uhudeko gudutik. Gudu hori kolpe gogorra izan zen lehenengo musulmanentzat, porrot mingarria. Eta zurak zer egiten du? Gertatutakoa analitzatu, baina ez errudunak bilatzeko, ez horixe. Krisi horretatik ikasgaiak ateratzeko baizik. Orduan, porrot horretatik ateratako ikasgaiak hauesek dira. Izan pazientzia, kontrolatu azerra, ikasi barkatzen, izan eskuzabala bai aberatzaudenean, bai pobre. Azken finean, komunitate osasuntsu bat eraikitzeko gida praktiko bat ematen digu. Printzipio hauek guztiak ezinbestekoak dira, noski. Baina zurak oso argi uzten du badagoela bat bereziki garrantzitsua, dena lotzen duen kola moduko bat. Eta hori lagunok batasuna da, komunitate bakar eta batua izatea. Mezua ezin argiagoa da. Euztzi gogor jainkoaren sokari, denok batera, eta ez zaitezte inoiz banatu. Agian ideia simplea dirudi ezta, baina zurraren arabera, hau da, hain zuzen ere, komunitate baten biziraupenen eta arrakastaren gako nagusia. Absolutua. Beno, eta poliki-poliki gure ibilbide honen amaierara iristen ari gara. Ikusi dugu historia, teologia, komunitatearentzako aholkuak, baina zurak amaitzeko azken bira bat ematen dio guztiari, eta maila askoz pertsonalago eta aldi berean unibertsalago batera eramaten gaitu. Fokua orain kanpotik barrura mugitzen da. Jada ez da komunitatea, ez da historia. Zu zeu zara, norbanakoa. Zurak konbidapen bat egiten digu, begiratu zure ingurura. Begiratu zeruari, izarrei, gaurren eta egunaren joan etorriari. Eta saiatu horietan guztietan jainkoaren astarnak, bere seinaleak, ikusten. Eta hausnarketa horrek, unibertsuaren handitasuna ikusteak, otoitz xume eta sakon atera garamatza. Izan ere, konturatzen zara hau guztia ez dela kasualitatea, ez dela kaosa, helburu bat duela. Eta onarpen horretatik, umiltasuna sortzen da, eta babes ezkeera bat. Hementza batzen dira adimena eta bihotza. Eta hain zuzen, azken galdera honekin utziko zaituztegu. Zura Al-Imranek gida bat da, historia kontatzen ditu, arauak ematen ditu. Baina azken finean, ispilu erraldoi baten aurrean jartzen gaitu. Eta galdetzera behartzen gaitu. Zein da gure lekua, gure sedea, unibertsoaren handitasun honen guztiaren barruan. Espero dugu gaurko azterketa txiki hau, interesgarria eta lagungarria iruditu izana. Mila esker gurekin egoteagatik. Ongi etorri! Zure eskutik iturri sorta bat jaso dugu, baina gaurkoan batean zentratuko gara. Testu oso berezi eta trinko batean. Bai. Al-Qur'an Reciting YouTube kanaleko Sura Al-Imran full bideoaren transkripzioa daukagu hemen. Hori da. Testu hau Koraneko 3. kapitulua da, Imranen familia deiturikoa. Orduan, gaur egingo duguna da, testu honen muinera jo, eta zuretzat atera zeintzuk diren istorio, mezu eta agindu garrantzitsuenak. Mamira alegia. Hori da, mamiragoaz, ez da laurpen soil bat izango. Saiatuko gara ulertzen zergatik kontatzen diren istorio hauek ordene honetan, eta zer izan nahi duten. Hori dagakoa. Testu hau puzzle erraldoi bat bezalakoa da. Aha. Pieza bakoitzak, jainkoaren definizioak, profetaren kontakizunak, komunitatearentzako arauak, bere lekua du. Gure lana da ikustean nola okatzen miren pieza horiek guztiak, eta zer irudi osatzen duten azkenean. Bidaia oso bat beraz. Bai, fedearen oinarritatik hasi eta eguneroko bizitzarako aholku praktikotaraino doana. Az gaitezen, hasieratik. Indartso hasten da, ezta? Jainkoaren izaera definitzen du bizi dena, beti erekoa. Hori da. Eta berehala kokatzen du Korana aurreko errebelazioen, Tora eta Evangelioaren. Baieztapen gisa, kate baten parte dela dio ezerotik sortutako zerbait. Bai, eta justo horren ostean oso gauzi interesgarria egiten du.
Iaia irakurketa gida bat ematen digu. Nola? Testuak berak aitortzen du bere barnean bi bertsu mota daudela. Alde batetik, Ayat Muhakamat deitzen dituenak. Zer dira horiek? Esanahi harri eta zuzeneko bertsoak. Horiek dira, dionez, liburuaren oinarria, zimenduak. Ados. Eta bestetik? Bestetik, mutashabizat deitzen dituenak. Hau da, bertso alegorikoak edo esanahi anitzekoak. Eta hemen datora bisua. Bai. Testuak dio bihotzean desbediratzea dutenek alegoriko horien atzetik joateko joera dutela. Nahasmena sortzeko edo? Justu, nahasmena sortzeko edo ezkutuko esanahiak bilatzeko beren interesen arabera. Kuriosoa da. Testu sakratu batek bere burua irakurtzeko argibideekin hastea oso autokonsientea dirudi. Bai. Ia software batek bere erabiltzaile eskuliburuma dakarrenean bezala. Analogia bikaina da. Eta edozein eskuliburu on bezala, ohartarazten zaitu ezarpen aurreratuak gaizki erabiltzeren arriskuez. Claro. Funtzean, hau ez da jarraibide teologiko bat bakarrik, komunitatea batuta mantentzeko mekanismo bikaina da. Interesgarria. Oinarri argi eta ukaezin batzuk ezartzen ditu, eta esaten du, fokatu zimendu sendo hauetan, eta ez utzi espekulazioek zuek banantzen. Batasuna mantentzeko tresna bak. Tresna pragmatiko bat da. Bai, azken finean dio, jaien benetako esanahia jainkoak bakarrik daki, humiltasun intelektualerako deia da. Eta oinarri horiek finkatu ondoren, tonu aldatu eta abisu argiak ematen dizkie fedegabeei. Bai. Aberastasunak eta ondorengoek ez dutela ezertarako balioko aipatzen du, faraoaren herriaren adibidea emanez. Apustuak handiak direla, argi uzten du hasieratik. Zehazki, kontraste bat sortzen du. Ulermen zuzenaren bidea humiltasunen oinarritua. Bai. Eta desbideratzearen bilea harrokerian eta munduko ondasunetara oinarritua. Eta kontraste horrek, ageltokia prestatzen du urrengo zatirako. Kontakizunetarako. Hori da, printzipio abstraktu horiek giza historiotan aragitzen direnarako. Eta hor sartzen da zurari izena ematen dion familia, Imranen familia. Hori da. Testuak dio, jainkoak Adam, Noe, Abramen familia eta Imranen familia aukeratu zituena mundu guztien gainetik. Zer esan nahi du aukeratuak izatea testu inguruenetan? Hemen aukeratura izatea ez da privilegio bat bakarrik, ardura bat baitzik. Ardura bat. Bai, fedeleinu bat eramateko ardura. Eta narrazioa Imranen emaztearekin hasten da. Bere zabeleko umea jainkoaren zerbitzurako eskaintzen duenean. Baina garai hartan, tenpluko zerbitzurako eskaintza hori gizonezkontzatzen, ez da? Bai, hori da kontua. Eta horregatik da hain esangaratzua. Baina neska bat jaioten da, Maria. Eta amaren erreakzioa oso, giza erreakzioa da, harridura. Jauna, neska bat izan dut. Hori da. Baina berehala onartzen du jainkoren plana handiagoa dela. Eta gizonezkoa ez da emakumezkoa bezalakoa, dio testuak, bertso horrek. Bai, interpretazio asko izan ditu horrek. Bai. Eta testu inguruan, badirudi esaten duela neska honek Mariak berezitasun bat duela. Bere egitekoa ez dela izango gizonezko batena bezalakoa baizik eta zerbait desberdina eta apartekoa. Espektatibak hausten ditu. Hasienatik. Maria Zakarias profetaren zaintzapean hasten da, eta hemen beste elementu miragarri bat sartzen da. Janariarena ez da. Horri da. Zakaria santutegian sartzen zen bakoitzean Maria janaria zuen, hornidura misteriosu bat. Eta galdetzen zion nondik dator hau, eta erantzuna. Simplea, jainkoaren gandik. Zehazki. Eta mirari txiki hori, eguneroko gertara xume hori, da Zakariasengan txinparta pizten duena. Nola? Pensa ezazune batez eszenan. Apaizagar bat da, zigurrenik jada itxaropen bustiak galdu zituena. Ondoren gotza izateko. Bai, bere emazte antzua baita. Eta bat-batean neska gazte honen fedean eta jainkoaren horniduraren lekuko da, eta horrek bere fedea berritzen du. Eta orduan, ausartzen da. Orduan, ausartzen da berak ere mirari bat eskatzera. Oso une untxigarria eta agizatiarra da, narrazio teologiko handi baten barruan txertatua. Eta otoitz horri erantzuna ematen zaio. Angeluek iragartzen diote, seme bat izango duela, Jahia, edo Juan bataiatzailea. Bai, eta ezaugarri oso zehatzekin. Jainkoaren hitz bat baiestatuko duena, noblea, kastua eta profeta. Ikusten dut nola narrazioak tensioa eraikitzen duen. Ezinezko jeiotza bat dugu lehenik. Hori da. Agure eta emakume antzu batengandik. Eta horrek, noski, agertokia prestatzen du are eta mirari handiago baterako. Zehatzki.
Kateren urrengo maila Jesusen jaiotzaren iragarpena da. Hain geoek Mariari agertzen zaizkio. Bai, eta esaten diote, Jainkoak bere hitzarekin posten zaitu. Bere izena Mesias izango da, Isa Mariaren semea. Eta Mariak logikoki galdetzen dio. Nola izan dezaket seme bat gizonik ukitu ez banau? Galdera logikoa da noski, eta erantzuna Jainkoaren sorkuntza ahalmenaren muinera doa. Bai. Erantzunak aurreko eredu batera garamatza, Adamen sorkuntzara. Claro. Testuak dio, hala da, Jainkoak nahi duena sortzen du. Zerbait erabakitzen duenean, izan bedi, esatea nahikoa du eta bada. Beraz, mezu argia da, Jainkoaren botera ez dagoela lege naturaletara mugatuta. Indondik inora, giza biologiaren legeak gaiditzen dituen sorkuntza alguztidunaren ideia da. Jesusen misioa ere zehazten du testuak. Tora baieztatzea, baina baita lehen debekatuta zeuden gauza batzuk baimentzea ere. Hori da. Eta noski bere mirariak zerrendatzen ditu. Buztinezko txoriak biziaraztea, itxuak eta lepradinak sendatzea, hildakoak berpistea. Baina beti esaldi klabe batekin amaitzen du. Jainkoaren baimenarekin. Hori da, azken esaldi hori funtsezkoa da. Testuak etengabe azpimarratzen du Jesusen boterea ez dela berezkoa, Jainkoak emana, baizik. Ulertzen dut. Testuaren ikuspegitik Jesus ez da Jainkoa, Jainkoaren profeta altzu bat baizik. Haren misioa aurreko tradizio profetikoaren barruan kokatzen du, ez da ustura bat. Jarraipen bat da. Jarraipen bat da, Jainkoaren errebelazioaren kate luzean. Orduan, profeten leinu indartzu hau Maria, Zakarias, Joan eta bereziki Jesus, ezarri ondoren testuak bira bat ematen du. Bai, Badirudi esaten ari dela, orain oinarriak ulertzen dituzuela, nola bizi eta jokatu behar du komunitateak. hori da, narraziotik preskriptziora pasatzen da. Eta lehenengo eszena, Jesusek bere herriaren sinesdaiztasunari aurre eriten dionekoa da. Et galdera egiten du. Bai, galdetzen du, nor dira nire laguntzaileak Jainkoaren bidean. Eta apostulek erantzuten dute, gu gara Jainkoaren laguntzaileak. Hor, ezartzen da leialtasunaren eredua. Eta hortik aurrera zabaldu egiten da. Bai. Eta liburuaren jendeari, judu eta kristauei, zuzentzen zaie zuzenean. Eta dei egiten die puntu komun batera iristeko. Jainkoa bakarrik gurtzea. Eta Abrahemen figura sartzen du eztabaidan. Bai, hori oso interesgarria da. Esaten du ezela ez judua, ez kristaua. Orduan zer zen. Janif bat zela, hau da monoteista zintzo bat, eta musulmana, Jainkoaren borondateari men egiten ziona. Mugimendu estrategiko bat dirudi. Oso, tekstua jatorri komun bat aldarrikatzen ari da, monoteismo huts bat ondorengo banaketa religiosoen aurrekoa. Elkarrizketarako gonbidapen bat da, onarri komun batetik. Baina elkarrizketaz gain jarraibide oso praktikoak ere ematen dizkio komunitate musulmanari, aliantzei buruzko abisuak adibidez. Bai, bai. Eta guduari buruzko aipamen zuzenak, badreko garaipena gogora ekarriz. Hori da testuen beste dimentsio bat. Oso testu lurtarra da. Komunitate jaioberri baten erronkiei erantzuten die. Eta gatazka militarra horietako bat zen. Bai, baina interesgarriena da nola interpretatzen dituen garaipena eta porrota. Ez dira emaitza militarutsak, proba gisa aurkezten dira. Proba gisa. Bai, testuak dio, Jainkoak egunak, garaipenarenak eta porrotarenak jendearen artean txandakatzen dituela, bi arrazoirengatik. Zeintzuk? Lehena, benetako fededunak nortzuk diren agerian usteko, eta bigarrena, haien artean martiriak hartzeko. Beraz porrota ez da Jainkoaren abandonuaren seinale, baizik eta Fedea probatzeko eta garbitzeko modu bat. Hain zuzen. Eta horregatik azpimarrazen da hainbeste pazientzia eta Jainkoaren ganako konfiantza, baita unerik zailenetan ere. ulertzen dut. Eta testu inguru horretan gogorarazten du Mohamed profeta bera mesulari bat besterik ez dela. Mesulariak hilkorrak dira, baina mesua betierekoa da. Leialtasuna mezuari sortzaio ez mesulariari bakarrik. Hori da. Eta martirioari eta guduari buruzko bertso horien ondotik bat-batean, jauzi harrigarri bat. Gaia datu eta finantza pertsonalez hitz egiten hasten da. Bai, Zergatik jauzi hori? Zergatik daen garrantzitsua interes bikoiztuak, riba, esjateko agindua, bizitza eta herriotzari buruzko printzipioekin batera aipatzea. galdera bikaina da. Eta konexioa uste baino sakonagoa da. Abai, Fededunak probatzeko ideia gri ez da guduzeleira mugatzen.
testuak komunitateren barneosasunera zabaltzen du. Bizitza ekonomikora. Zehazki, lukurreriaren ribaren debekua ez da finantza arau bat zoilik, justizia sozialari buruzko adierazpen sakon bat da. Nola? Pentsa, lukurreriak aberatzak are aberatzagu eta pobreak are pobreago bihurtzen ditu. Desberdintasuna handitzen du. Hori da, esplotazioa sortzen du komunitatean barruan. Hori debekatzean, testuak esaten du komunitatearen ongizatean norbanakoaren irabaziaren gainetik dagoela. Ados. Eta begira nola kokatzen duen testu inguruetiko zabalago batean. Justo ondoren eskatzen die eskuzabalak izateko, haserrea kontrolatzeko, jendeari barkatzeko. Dena lotuta dago. Ikusten duzu, ez da arau isolatu bat, elkartasunean oinarritutako sistema ekonomiko eta sozial baten parte da. Dena ehun berean josita dago. Testuaren amaierara hurbiltzen ari gara, eta berriro ere eskala aldaketa bat dago. Bai, Giza historiatik eta komunitatearen arazoetatik, unibertsoari begiratzera pasatzen da. Bai, plano aldaketa zinematografiko bat bezalakoa da. Zumatzera botatzen du eta ikuspegi kosmiko bat eskaintzen digu. Zeruen eta lurraren zorkuntza hausnartzeko deia egiten du. Hori da, eta gauen eta egunaren txandakatetzeaz. Baina kontuz, ez da kontemplazio pasibo bat. Zer esan nahi duzu? Testuak dio, ulermena dutenentzat seinaleak direla horiek. Eta fededunak deskribatzen ditu jainkoa gogoratzen duten pertsona gisa, zutik, eserita, etzanda. Egun osoan. Bai, eta zorkuntza hausnartzen duten bitartean, elkarrizketa aktibo batean sartzen direla. Esaten dute, gure jauna ez duzu hau guztia alferrik sortu? Unibertsuan ordena eta xede bat aitortzea da. Hori da, erda kaos hutsa. Eta harrigarriena da, otoitze eta hausnarketa horren ondoren, testuak jainkoaren erantzun zuzena jasotzen duela. Hori da, eta erantzunak hasieratik ikusi dugun gai nagusi bat berresten du. Fedeak eta ekintzek elkarrekin doazela. Bai, jainkoak dioela inoitzutziko fededun baten lana alferrik altzen. Gizon edo emakume izan. Berdintasunaren aipamen esplizitu hori oso esangarritzua da. Oso. Eta promesek egiten die beren fedeagatek sufritu, borrokatu eta hil zirenei, bekatuak barkatuko zaizkila, eta paradisuan sartuko direla. Sakrifizioak balioa duela dio. Beraz, hasierako fede printzipio abstraktuetatik, profeten historioetatik eta komunitateren arauetatik igarro ondaren zikloa izten du. Bai, fedea ekinta konkretuetan eta sakrifizioetan nola islatzen den erakustiz. Eta azken bertsoekin amaitzen da. Bai, azken bertsoak agindu sorta bat dira, komunitate osoari zuzenduta. Izan pazientzia, izan iraunkorrak, euski elkarri tinko, eta izan jainkoaren beldur. Arrakasta izan dezazuen, hori da. Fedea ez dela bidaia bakarki bat azpimarratzen du, proiektu kolektibo bat baizik. Unitatean, resistentziaren eta devozioaren mezu indartzu batekin isten da. Beraz, zuretzat jasotako testu honen analizisakon honetan, Sura al-Imranek bidaia oso bat marrazten duela ikusi dugu. Bai. Bai estapen intelektualetik hasi, historio unkigarrietatik igaro, eta komunitate batentzat bizira aurreko jarraibide praktikoetan amaitzen da. Testu honek erakusten digun nola, tradizio religioso batek bere burua aurreko revelazioen ondorengo giza ikusten duen. Abraham eta Jesus bezalako figurak bereganatuz. Bai, baina aldi berean bere nortasun berezia eta arau zehatzak finkatzen ditu. Fedearen, historiaren eta moralaren arteko elkarrizketa etengabe eta dinamiko bat da. Eta zuri entzule, gogoeta bat usteko. Testuaren hasieran ikusi dugu bereizketa egiten duela bertso argien eta bertso alegorikoen artean. Bai. Eta ohartarazten duela bigarran horian interpretazio okerraren arrisku ez. Zure ustez, nola aplika daiteke printzipio hori gaur egun? Galdera ona? Nola bereitzen dugu gure bizitzako oinarri sendoa eta interpretazio alegorikoa den informazio eta iritzi uholdearen erdian. Zer da guretzat zimendua eta zer da espekulazio arriskutsua? Ongi etorri gure eztabaidara. Gaurkoan, Koranean sakon errotoko gai bat aztertuko dugu Al-Imran suratik ateratako pasarte batean oinarrituta. Tekstu honek bere bertxeten arteko bereizketa funtsezko bat azaltzen du. Batzuk, mukamat deituak, argiak eta zuzenak dira. Beste batzuk, mutashabihat izenekoak aldiz ambiguak edo esanaian hitzekoak.
Eta bereizketa horrek galdera erabakigarri bat jartzen digu maila gainean, ezta? Nola jokatu behar du fededunak konplexutasun horren aurrean? Jainkoaren gidaritza bertze eta argietan solik bilatu behar alda? Eta pasarte ambiguak gure ulermenaren muga gisa onartu? Edo alderantziz, ambiguetasun hori ulermen intelektual eta espiritual sakonagorako gonbidapen bat da. Hain zuzen, nire sarrera da, errebelazioaren moguna eta segurtasuna bertso argietan dagoela, haiek dira oinarria. Ambiguek berriz gure apaltasun intelektuala lantzeko eta jainkoaren jakinduria infinituaren aurrean gure mugak aitortzeko balio dute funtseian. Nik ordea bestelako ikuspegi bat defendatuko dut. Nire ustez, bertso ambigua horiek ez dira oztopo bat, baizik eta aukera bat. Funtsezko dira gogoeta bultzatzeko eta fedea, ulermen sakonago batekin aberasteko. Testuak berak eskatzen duen moduan. Nire argudioaren abiapuntua testuaren hitzeatzak dira. Esaten da bertset argiak liburuaren ama direla. Umalkitabe zamolde erabiltzen da. Horrek esan nahi du haiek direla errebelazioaren matrizea, oinarria, jatorria. Gidartza praktikoa, zalantzarik gabekoa bertan dago. Fedearen eta moralearen zutabe nagusiak dira, guztionzat ulergarriak. Tekstuak jarraian oso serio hartarazten gaitu. Bihotzean desbideratzea dutenek fi kulubi himzaigun ambigutasunari jarraitzen dioten aita. Eta zergatik, bi arrazoi ematen ditu. Gatazka bilatzeko, iptiga alfuitna, eta haien eskutuko esanaia bilatzeko, iptiga tauilieg. Kontuz, hau ez da edozein abiso, arrisku espiritual argi bat seinalatzen ari da. Eta ondorioa borobila da, baina haren interpretazioa jainkoak baino ez daki. Oama ialamu tauilia jailallah. Orduan, ezagutzen sendo daudenen alrashi juna fialim jarrera eredugarria da. Zinezten dugu, dena gure jaunaren gandik dator. Apaltasunezko onarpena da, ez espekulazio intelektual ausarteria. Jakinduria ez da dena jakitea, baizik eta non gelditu behar den jakitea. Bai, ulertzen dut zure irakurketa literala, baina nire ustez testuaren espiritua zabalagoa da, ados nago bertzeairiak oinarria direla, inork ez du hori zalantzan jartzen, baina ez dut uste testuak interpretazioa elegin oro debekatzen duenik inondik inora. Kondenatzen dena ez da interpretazioa bera, asmoa baizik. Iptiga alfitna esaldia dagakoa, gatazka bilatzeko asmoarekin eritea. Arazoa ez da esani sakonago bat bilatzea, esani hori arma gisa erabiltzea baizik, komunitatea zatzitzeko eta norberaren ititza gailentzeko. Baina zer gatartzen da asmoa zintzoa bada, ulermena sakontzeko bada, testua berak beste nonbait adimena erabiltzera gonbidatzen gaitu etengabe. Zura honetan bertan, zeruaren eta lurraren sorrerari buruz gogoeta egiten dutenak goraipatzen dira. Iatafak karuna fijalkia samawati walard. Bertzean bigoak ez aldira intzuzen gogoeta horretarako ere murik emankorrena. Ez dugu pentsatzen. Alderantziz, fede horrek ematen dien segurtasunetik abiatuta, ausartzen dira pentsatzen. Badakite azken erantzuna jainkoalena dela, baina horrek ez die bidea izten, markoa ez hartzan die. Ambigutasuna, niretzat, gonbidapen bat da, ez harresi bat. Baina ikuspegi horrek, nire ustez, tekstuak ezartzen duen kausa ondorio harremana gutxiesten du. Bertzetan biguen interpretazio bilaketa fitnarrekin lotzen du gatazkarekin, esplizitoki. Eta kontuz, ez da teoria hutsa, Begiratu gure historiari. Islamaren historian zahar sortu diren sekta eta zatiketa teologiko handienak askotan tekstuak pasartean biguen interpretazio ezberdinetatik sortu dira. Jainkoaren atributuei buruzko eztabaida amaigabeek, esaterako mutazilita eta askarritan artean, komunitate osoak zatikatu zituzten mendeetan zehar. Tekstuak hain zuzen arrisku horretaz ohartaratzen gaitu. Sura honek berak beste une batean deia argi egiten du batasunera. Eusti jainkoaren sokari denok batera, eta ez zaitezte banatu. Bertzet argietan oinarritzeak batasun hori bermatzen du. Denok partekatzen dugun oinarri sendo eta zalantzagabe bat eskaintzen duelako. Ambiguetan espekulatzen hastea, oinarri hori igatzea da, eta ate irritzen dio desadostasuna amaigabeari. Barkatu, baina nik ez dut hain argi ikuste jotu da hori. Tekstuak ez du esaten interpretazioak derrigorrez gatazka dakarrenik. Esaten du badirela pertsona batzuk asmo txarrez interpretatzen dutenak gatazka sortzeko helburuarekin. Asmoa da epaitzen dena ez ekintza intelektuala bera. Gainera, zure batasunaren ideiak beste arrisku bat eskuta dezake. Pentsamendu bakarraren inposaketa. Denek interpretazio bakarra onartu behar izateak ez aldu represio intelektuala eta azkenean eskutuko gatazka handiagoa sortzen,
Testuak beste arrisku batera aipatzen du, egia eskutatzea jakinaren gainean zaidetenean. Ulermen sakonagorako bide bat izan daitekeenari biskaremetea, ambiguatasunari uko egitea, ez alda nolabait egia potentzial bat eskutatzea, ulermenari ate bat istea, beldurragatik. Egia eskutatzea zari zara, baina nik uste dut ezagutzan sendo daudenen jarairak ez duela zer ikusirik egia eskutatzearekin, baizik eta gizakiaren muga onartzearekin. Eta muga hori testuaren egituran bertan markatuta dago. Hemen gakoa testuaren irakurketa klasikoan gramatikan datza. Baina haren interpretazioa Jainkoak baino ez daki esaldiaren onduren puntu eta aparte bat dauela esan genezake wakf izeneko derrigorrezko etenaldi bat. Horrek esanahia guztiz izten du. Jainkoak daki eta kito. Ezagutza hori berari soilik dagokio. Ondoren datorrena, ezagutzan sendo daudenen adierazpena, ez da ezagutza horren jarraipen bat, baizik eta gertare horren aurrean duten erreakzioa apala, sinesten dugu. Haien jakinduria ez da interpretazio hori lortzeko gaitasuna, baizik eta non dagoen muga aitortzea. Meritu apaltasunean dataz, ezarrokeria intelektualean. Testuak dio Jainkoak nahi duena egiten duela. Eta horrek onartu beharra dakar. Gauza batzuk gure ulermen bikaratago daude. Eta hori onartzea CD helduaren seinale da. Bai, baina gramatika interpretazio hori, ez da bakarra. Baira exegeta klasikoak etenaldi hori derrigorrezkoa ez dela uste dutenak, eta irakurketa lotu bat proposatzen dutenak. Haen interpretazioa Jainkoak eta ezagutzan sendo daudenek baino ez dakite. Ikuspegi horrek guztiz aldatzen du panorama. Baina hori alde batera utzita ere, sendo egoteak, rasikuna, zerbait aktiboa iradokitzen du, niretzat espasiboa. Errotuta egotea esan nahi du. Oinarri sendoak dituzte, eta horregatik hain zuzen, gai dira ambiguitasunaren lurralde konplexuetan nabigatzeko, galdu gabi. Haien, sinesten dugu esaldiak ez du esan nahi, ez dugu galdetzen, baizik eta. Gure saunaren gandik datorrela jakinda, konfiantzaz sakondu dezakegu bere esanaian, jakinik azken erantzuna berari dagokiola. Fedeak ez du adimena itzalten, aitzitik piztu eta bideratzen du. Testuak behin eta berriz aipatzen ditu ulul albab, hau da ulermen sakona dutenak, adimenaren muina erabiltzen dutenak. Zergatik emandu lizkiguke Jainkoak bertzetan biguak eta gogoetarako gaitasuna, biak elkarrekin erabiltzean nahi ez balu? Zure ikuspegia erakarri garria da, bai, baina uste dut testuren helburu orokorra lausatzen duela. Errebelazioaren funtzio nagusia gidaritza praktikoa argia ematea da udalilnaz, gizateriarentzako gida. Horregatik hasten da sura profeten leinoa hitz egiten. Adan, Noe, Abrahamen familia. Jainkoak historian zehar gidariak bidali ditu mezu argi batekin. Mezuaren helburua ez da puzzle intelektual bat proposatzea, jarraitu beharreko bide zuzen bat erakustea baizik. Ambiguetan arreta gehiegi jartzerak arrisku bat dakar, xehetasun espekulatiboetan galtzea eta mezu nagusitik gidaritza praktiko horretatik aldentzea. Jainkoak ez du nahi teologo aditoak sortu, fededun zintzoak baizik. Bide argia denean zergatik sartu ez dakit bidezidur ilunetan. Biak ez diarratera etzinak ordea. Niretzat, gidaritza ez da agindu sorta bat isu-isuan jarraitzea. Hausnarketa sakona gidaritzaren parte da ulermena sakontzen duelako eta fedea personalago eta sendoago bihurtzen duelako. Testua berak erakusten digu hori. Adibidez, sura honek Jesusen saiotzaren izaera berezia asaldu behar duenean ez du dogma simple bat ematen. Zer egiten du, analogia bat erabiltzen du. Jesusen adibidea Jainkoren aurrean Adamena bezalakoa da. Inna matzala isa, inda alaji, kamatzalia Adam. Pentsa honetan, analogia hori ez da erantzun itxi bat, ez da, gogoetarako gonbidapen ireki bat baizik. Bi sorrera miragarriak alderatzera behartzen gaitu, Jainkoren botereran izaeraz gogoeta egitera, sorkuntzaren kontzeptuaz pentsatzera. Bertze ambiguok funtzio bera dute, ez dira erantzunak, galderak baizik, Jainkoaren hitzaren aberastasuna agortezina erakusten digute. Eta hori ulertzea, horretan sakontzen saiatzea, hori da gidaritzaren dimentsiorik gorena. Gidaritza ez da itzua, argitua baizik. Bueno, elkarrizketak aurrera egin ala, nik nire jarreran sendotzen naiz. Al-Imran surak azpimarratzen du liburuaren oinarria, muina eta gidaritza segurua bertsio argietan datzala. Haiek dira al-Kitab, liburuaren ama.
Pasarte ambiguak berriz jainkoaren jakinduria infinituaren eta gure ulermen mugatuaren oroigarri dira. Fede proba bat dira nolabait. Apaltasunez onartu behar ditugu, gatazka, fitna, sor dezaketen interpretazio espekulatiboetan edroi gabe. Komunitatearen batasunari estela lehenesten du testua, eta batasun hori oinarri argi eta partekatutan eraikitzen da. Hori da, nire ustez, ezagutzan sendo daudenen benetako jarrera. Eztabaidak niretzat gure desadostasunen muina argitu du. Nire ustez, bertze ambiguak interpretazio eremutik kanpo usteak, testuaren dimentsio intelektual eta espiritual sakon bat galtzea dakar. Testuak berak gogo eta bultzatzen dueten gabe. Ulu al-albab, ulermen sakona dutenak goraipaituz. Bertsoroiek dira hain zuzen ere, adimena eta fedea elkarrekin lantzeko eta sakontziko tresnarik indartsonak. Arriskua ez dago interpretazioan, asmoan baizik. Asmo zintxoez eta testuaren osotasunarekiko arrespetu zeltzen bazaie, ambigutasuna ez da arriskua, jainkoaren hitzaren ozeanoan murgiltzeko gonbidapena baizik. Gidaritza ez da portuan geratzea bakarrik, itsaso zabalean nabigatzen ikasteare bada. Argilago, bi ikuspegiek testuaren autoritatea eta jatorri jainkotiarra onartzen dutela oinarrian. Desadostasuna, funtsean, gizakiak testuaren konplexutasunari nola heldu behar dion datza. Segurtasunaren eta apaltasunaen bidetik, ala esplorazio intelektualaren bidetik. Hori da, eta agian bidideek ez dute zertan elkarren aurrekoako izan. Materialak, dudarik gabe, azterketa sakonagoan merezi du, bai bere mezu argi eta zuzenetan, bai hausnarketarako eta sakontzeko irekitzen dizkigun bidean hitzetan. Ongi etorri. Gaurkoan, Alpurran Errezitin kanalaren YouTube bideo bat daukagu esku artean, Al-Imran suraren errezitazio azkar bat. Aztertuko lugun nola eraman deiteken bideo funtzional bat, entzulearentzat benetako tresna bihurtzera, nire ustez. Hasteko, esan behar da oinarria oso sendoa dela, oso. Errezitazioa argia da, kalitatezkoa, eta berrikuspen azkarra delako promesa hori betetzen du. Baina hain zuzen ere, egitura horrek berak sortzen ditu lehenengo oztopoak. Hori da. Errezitazioaren egitura monolitikoak entzulearen esperientzia mugatu dezate helburu ezberdinetarako nabigazioa ia ezinezko bihurtuz. Segazki. Pentsa ezazu zura osoa berriun bertso, hasieratik bukaerara doan tren bat bezala. Geltokirik gabe. Batere gabe. Eta ni entzule bezala sartzen naiz. Demagun Mariamen istorioari buruzko pasarte konkretu bat berriz entzun nahi dudala. Edo agian ujuduko guduari buruzko bertsoa gogoratu. Zer egiten dut? Denbora lerruan atzarekin narrastakasi. Hori da, aurrera eta atzera, gutxi gora bera non egon daitekeen asmatu nahian. Eta hori frustragarria da, bideoaren erabilgarritasun potentzial guztia pikutara doa. Tresna izan beharrean, oztopo bihurtzen da. Beraz, lehenengo erronka argia da. Nola bihurtu tren luze hori, geltoki eta zarbide argiak dituen metrolinea eraginkorbak. Hori da galdera. Bideoan nabigazio puntu argiak sartatzea ezinbestekoa da. Entzuleari edukian modu eraginkorragoan murgiltzeko aukera emanez. Eta horretarako zorionez YouTubek berak ematen dizkigu tresnak. Ez da ezer konplikatua, soluziorik zuzenena, deskripzioan denboran oinarritutako kapituluak grehitzea da. Formatu simple batekin gainera. Oso simplea. 0 labur bir mailako maamaikitzika Mariamen saiotza, 0 labur bir berdiz ujoreko guduaren ikasgaiak. Hori egitean, YouTubek automatikoki bideoaren denbora lerroa zatitzen du ataletan. Klik bakar batekin nahi duzun pasartera saltxo egiten duzu. Batean bideoa entzuteko pieza pasibo bat itatetik konsultatzeko tresna aktibo bat izatera pasatzen da. Aldaketa izugarria da. Bai, baina pentsatzen ari nintzen hori bideoa gelditzen duzuenean edo deskribapenera joaten zarenean oso erabilgarria da, ezta? Baina bideoa entzuten ari zaren bitartean. Nola eman diezaiokegu entzuleari etengabeko referentzia bat? Oso puntu ona. Bai, erreferentzia konstante horretarako irtenbidea are sotilagoa da. Errezitatzen den bertsoaren zenbakia pantalian modu diskretuan agertzea. Atos. Pentsa, beheko eskuineko izkinan, letra txikilatekin, 3/10, 3/6. Hori ez da batera intrusiboa, ez du esperientzia bisuala oztopatzen, baina entzuleari uneoro aingura bat ematen dio. Barakizunon zauden. Begira, hementxe dago Zakariaren otoitzari buruzko bertsoa. Kokatu egiten zara. Berehala kokatzen zara, bai. Bi irtenbide horiek,
kapituluek eta berso zenbakiek bideo individual bat eraldatzen dute. Baina kanalaren iskune izpegi olokorretik nola eraiki dezakegu balio handiagoa zerbait. Hor sartzen da estrategia. Orain arte, bideo solteak ditugu. Pasatu behar dugu, elkarren artean konektatuta dagoen eduki sare bat sortzera. Eta horretarako? Zerrendak. Zerrenda tematikoak sortzea da biderik onena, bai. Imaginatu profeten istorioak Koranean izeneko zerrendoak. Bertan, sura Al-Imran, honetako zatiak sartuko genituzke beste sura batzuetako pasartekin batera. Edo pazientziari buruzko bersoak. Adibidez, horrela, edukiari bizitza berri bat ematen diozu, bideo bakar baten mugetatik haratago. Jada ez duzu bideo bat, baizik eta gai zehatz bati buruzko baliabide bilduma bat. Beraz, orain badugu bideo bat non entzulea erraz mugi daiteken, badakin ondagoen, eta gainera eduki hori beste bideo batzuekin lotuta dago, navigazioaren arazoa konponduta legoke. Hori da. Baina horrek hurrengo galderara garamatza. Entzuleak geltoki hoietara iristen direnean, zer aurkitzen dute, eta are garrantzitsuagoa nola sentitzen dira. Zehazki, mapa perfektua eman diegu, baina helmugaberak unkitzen ez baditu zertarako balio du mapa. Ezer gutzirako. Eta hor sartzen gara bigarren puntuan. Errezitazio azkarak oso eraginkorra den arren, suraren muiena dauden narrazio eta gai sakonak lausotu ditzake entzule askorentzat. Bai, argitu dezagun hori, errezitazio azkarra formatuak helburu oso zehatz bat du, ezta. Korana jada memorizatuta dutenentzat berrikuspen azkar bat izatea, eta helburu hori primeran betetzen du. Bai, horretarako ezin hobea da, baina abiadura horren truke zerbait galtzen da bidean. Ze galtzen da? Asko. Mariam eta Engeruaren arteko elkarrizketaren intentsitate emozionala adibidez. Edo liburuko jendealekiko argumento teologikoen pisua, ujudeko porrotaren ondorengo ikasgai mingarriak. Hori guztia hor dago testuan. Hor dago, baina abiadurak gainetik pasatzeko arriskua du. Soinuinak entzuten dira, baina balitzeke mezuaren bihotza ez iristea. Testua entzuten da, baina ez da zertan sentitzen, eta horrek, entzule potentzial asko kanpoan uzten ditu. Zakegu hori, errezitazioaren funtza azkarra izatea galdu gabe. Iradokizuna litzateke, testu inguru elemento minimoak, baina esangerratsuak. Gehietzea, fluxua etengabe. Hitzgakoa hori da, minimoak. Ez dugu errezitazioa klase magistral bihurtu nahi. Oreka delikatua da. Naski. Niretzat irten biderik dotoreena, bideoaren barruan bertan dago. Pasarte tematiko garrantzitsu bat hasten denean, pantailaren behaldean izenburu sotil bat agertzea, segundo gutxi batzuetan. Adibide bat? Errueta 7. bertsoa hasi baino lehen, testu txiki bat. Mariamen jaiotza eta jainkoaren zaintza. Agertu eta desagertu. Aingura mental bat bezalakoa da, ezta? Ez dizu ezer azaltzen, baina zure adimena prestatzen du. Adi, orain zati garrantzitsu bat dator. Horreixe da. Fluxua etengabe, garrantzia azpimaratzen du. Eta estrategia hori, bideoaren kanpoaldean ere aplikateiteke. Deskribapen kuadroa, lehen aipatzu duguna, urremeategi bat da. Bai, zergatik ez idatzi paragrafo labur bat suraren gain nagusiak labur bilduz. Sura Al-Imranek monoteismoa, profeten istorioak eta komunitatearen erronkak jorratzen ditu. Hori irakurtzeak 5 segundu hartzen ditu, baina entzuleari marko mental oso bat ematen dio. Eta horrek gainera, kanalaren barruan sinergiak sortzeko aukera ematen du. Pentsa, agian kanal homek badu edo izan dezake etorkizunean, errezitazio motelago bat, meditatiboago bat. Claro. Zergatik ez jarri esteka bat deskribapenean. Errezitazio sakonago bat nahi baduzu, egin klik hemen. Horrela, bi publiko motak asetzen dituzu. Zehazki, ez dituzu aukeratzera behartzen, bibideak eskaintzen dizkiezu. Eta hori funtsezkoa da, zure audientzia ulertzen duzula erakusten duelako. Ados. Beraz, orain badugu bideo bat nabigatzera erraza dena, eta testuinguru sotilaren bidez aberatsagoa dena. Baina, galdera handi bat geratzen da airean. YouTubeen milaka Koran errezitazio daude. Milaka. Zergatik aukeratu beharko luke norbaitek hau, eta ez beste dozein. Eta horrek 3. puntura garamatza, agian kritikoene. Errezitazio azkarra, izenburuak nitxo funtzional bat adierazten du, baina ez du bideoaren balio potentzial osoa komunikatzen. Ez du entzulea erakartzen.
Deskribatzailea da, baina hotza, arimari gabea. Auto azkarra esatea bezala da. Ados, azkarra da, baina zergatik asora beharko litzaidake? Seguroa da, dotorea, esperientzia zirragaria da. Errezitazio azkarra izenburuak ez du balio emozional edo espiritualik transmititzen. Faltan botatzen da, zertarako galderari erantzutea. Hori da, ez dio azaltzen zergatik eman beharko lioken bere denbora honi, abiaduraz haratago. Eta erantzun hori aurkitzean datzagakoa, ez? Iradokizuna da bideoaren aurkezpena birformulatzea. Abiadura funtzional hori helburu esangutsuago batekin lotuz. Abiadura ez da helburua, helburu hori lortzeko tresna baizik. Hori da. Goazen adibide konkretuetara. Hasteko, izenburua. Sura al-Imran errezitazio azkarra izan beharrean, ze iruditzen zaizu hau. Sura al-Imran, zure eguneroko berrikuspenarako gida azkarra. Honek helburi bat ematen dio, eguneroko rutinan txertatzea. Edo beste bat, Sura al-Imran, gogoetarako berrikuspen bideratua. Honek azkarritza bideratua hitzaz positiboago batekin ordezkatzen du eta helburu espiritual bat gehitzen dio. Aldaketa sotila da, baina esanahia erabat aldatzen du. Funtzionalitatetik helburura pasatzen gara. Eta hori miniaturara eman daiteke ez, bideoren aurpegira. Noski, gaur egun tekstu hutsa da. Eraginkorra baina ez erakargarria. Eta irudiekin kontuz ibili behar da. Bai, hemen kontuan ditz. Eduki religiosoan errespetua funtsezkoa da. Baina horrek ez du esan nahi aukerarik ez dagoenik. Irudi figuratiboak erabili beharrean, zergatik ez irudi simboliko edo abstraktu bat. Zer etortzen zaizu burura? Ba, Kaabaren silueta dotore bat, Ibrahimen istorioari erreferentzia eginez. Edo argi izpi bat leiotik sartzen, Zakariaren otoitza simbolizatuz. Edo are simpleago, surako hitz esango arratzu baten kaligrafia eder bat. Irudi batek emozio bat transmititu dezake. Beraz, izenburu erakarregarriago bat eta miniatura simboliko bat ditugu. Nola lotu hori guztia kanalaren nortasun orokorrarekin? Ba, misioa argi eta garbi definitzuz, kanalaren honi buruz atalean edo bideo guztien deskripzioaren hasieran, esaldi batzuk jar daitezke misio hori azaltzeko. Adibidez. Adibidez, gure helburua koroena zure egunerako bizitzan integratzen laguntzea da, berrikusteko saio eraginkor eta esanguratsuan bidez. Hori irakurtzean, entzuleak ulertzen du hau ez dela bideoak hausaz igotzen dituen kanal bat. Helburu bat dagoela. Hori da, asmo bat dagoela. Eta horrek konfiantza sortzen du. Eta entzuleak harpidedun bihurtzen ditu. Ados, gaurko azterketa laburbilduz, 3 ardatz nagusi proposatu ditugu bideo honen eragina maximizatzeko. Lehenik, navigazioa goitik bera hobetzea, denbora marka eta kapituluen bidez. Bideoa tresne interaktibo bihurtuz. Hori da. Bigarrenik, testu inguru sotil baina esaungaria gehitzea, entzulearen konexioa sakontzeko. Abiadurari arima ematea, nolabait esateko, bai. Eta 3. bideoaren aurkezpen osoa birformulatzea. Izenburutik miniaturaraino bere benetako balioa komunikatzeko. Abiadura ez da helburua, bidea baizik. Azken finean 3 urrats hauek helburu bakar batera garamatzate. Bideo funtzional bat, esperientzia eraldatzaile bihurtzea, entzulerentzat baliabide fidagarri bat sortzea. Egunero itzuli nahiko duen leku bat. Iradokizun hauek azken finean oinarri sendo horren gainean are maila altuago zerbait sortzeko dira. Hori da. Ez da utzetik astea. Zure lana berriz bidaltzera animatzen zaitugu egindako aldaketak ikusi eta hobekuntza prozesuan laguntzen jarraitzeko.